Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan 3 elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Azero kopia dendako Natalia Jimenez etorriko da gurekin hitz egitera. Bestalde Sega Sound Killers musika taldeko 2 kide eta bukatzeko Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Urreparaz. Eta orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 25 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1929 urtean, Pio Amabi aita santua izendatu zen. Egun berean, baina 1968 urtean, Frantziako 1968ko maiatzeko ikasle matxinada hasi zen. Urte batzuk beranduago 1972an Kiski eta Miski eta Kaskamelonen lehen emanaldia izan zen gaur egungo Txirrimirri eta Txiribiton direnak. Eta bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1989an Jesus Maria Leizaola Erbesteko Eusko Jaurlaritzako lehendakari izandakoa hil zen Donostian. Eta orain ikus ditzagun gaurko albistetako lerroburuak. Espainiako gobernuak eta garraiolariek 20 zentimoko deskontuak hitzartu dituzte erregai litro bakoitzeko. Nafarroko gobernuak eta toki entitate gutxienez 37 milioi euro mobilizatuko dituzte aurten herri guztietan zerbitzuak eta azpiegiturako betzeko. Zerga bilketak sektore elektrikoaren prezioen igoeraren eragina arintzeko Nafarroan hartutako neurriak islatzen ditu. Nafarroko osasun eskolak martxotik maiatzera 23 tailer eskainiko ditu eta zaintzailentzako eskola berria irekiko du. Ingurumeneko departamentoak birziklatzeko zaleak alakoxeak gara establezimendu honetan kanpaina abiarazi du Nafarroko merkataritzarako eta ostalaritzarako. Sarriguren 2. hezkuntza institutoa handitzeko obren kontratazioa lizitatu du hezkuntza departamentoak. Nafarroa, Asturias, Euskadi eta Galiziako ordezkariek mendiko artzaintzako habitatak kudeatzeko hartalde komunitarioak sortzea baloratu dute. Iruñeko udalak Mendillorriko Mendigoiti eta Elago ikastetxe publikoek partekatzen duten patioko kiroldekiko pista nagusiaren estalkia berrituko du. Iruñeko udalak Laister entregatuko ditu ordezko bizitoki emateko 7 etxe bizitza Deskaltzoskaleko 33 eta 35 zenbakietan. Iruñeko udalak herritarren bizi kalitateari buruzko telefono bidezko inkesta bat egingo du datorren astean. Europako 83 hirien azterketa konparatibo baten barruan. Nafarroko gobernuak memoria bizikidetza eta giza eskubideen 6. jardunaldiak antolatu ditu begiratu bat arten bidez. Etxalarko usategietara 12. igoera eginen duten martxoren 26an. Igandean, martxoko azken igandean, Zazpiretan Lesakako Arriondoa kulturetxean dantzai-tantza konpainiaren redes obra ikusgai izanen da. Pasa gaitezen asteburu honetako agenda errepasatzera. Gaur martxoaren 25 ostirala korrika festa ospatuko da arratsalde osoan zehar Iruñeko leku ezberdinetan. 5:00 gutxitan Amaiurrik Astolan, 5:30 Errekoletak plazan, arratsaldeko 6etan Sanduzelaiko Gortariko plazan eta arratsaldeko 7etan Donibaneko Azuelo plazan. Bestalde, arratsaldeko 5:30 Aroa eta Mirariak magia saioa Asier Kidamen eskutik Txantreako Salestarretan. Arratsaldeko 7etan Soinujolearen semearen filmaren proiekzioa eta solasaldia Fernando Bernuesen eskutik Golen Yamagutxin. Beranduago 7:30 olerki eta musika errezitaldia Jokin Irigoyenen omenez Berriozarreko Zulo Alaien. Ordu berdina, baina zaldiko maldikon musikartzela liburuaren aurkezpena egingo da. Arratsaldeko 8etan Ziudadela Notxoren kontzertua eskainiko da, eta ostiralarekin bukatzeko arratsaldeko 8:30 geltokin gastroshowa eta afaria. Martxoaren 26an goizeko 10etan Antsoaingo antzokian beharrezkoak dira etxerako lanak hitzaldia eskainiko du David Castillok.
Horretaz gain, korrika festa egingo da goizeko 10:00 Herripagainako karpan eta eguerdiko 12:00 Berriozarreko Eguzki plazan. Bestalde, arratsaldeko 6:30 elurrezko panpina antzerkia eskainiko da Zibipox Mendillorrin. Eta larunbatarekin bukatzeko Txandreako Akelarre tabernan Sega Sound Killers musika taldeak kontzertua eskainiko du gaueko 9:00 aurrera. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Gaurkoan Azero Kopiako langilea den Natalia Jimenez etorri da Salvako platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Natalia. Apa, kaixo. Zer moduz? Ondo. Ongi? Bai. Bueno, konta iguzu pixka bat, Natalia, Azero Kopiako langilea ez dara, baina zer da Azero Kopia? Vale, pues da imprenta digital bat, baina txikia. Da pizka bat, pues igual ezagutzen dugun, pues Kopipin, Ultzama, Dilena handienak, ba hori bezalakoak, baina bueno, pues hori 2-3 makina bakoitzatik ordez, ba badugu bat. Eta orduan egiten dugu, pues kopia arruntak, koloreko eta txuri beltzeko kopiak, pues apuntia, jendea, nana eta bueno, behar duena, hori da pizkan mostradorea. Eta gero egiten dugu, da pues gure lan handiena eta bizitzeko bereziko gure lana, pues egiten dugu adibidez jaietarako kartelak edo kontzertuarako sarrerak, programa jaietarako, egiten ditugu albaranak, faktura personalizatuak, txartel bizita jendearentzat, kartoiluma egiten dugu ere bai, argazkiak handiak, pizka bat egiten dugu ere puzzleak lehen ez genituela egiten dugu ere jartzea egitea pues kuadroak eta bueno, pizka bat denetarik. Bai. Eta non daukazu denda? Ba, hemen Emailen plaza, hemen berreza Emailen plazan, justu hori, ba, Dekathlonera jun baino lehen, ba hori, ba, hor plazan Portxetaren azpian egiten du izkina, eta hor gaude. Eta, Natalia, segon zara bertan lanean ireki zenetik? Bai, hasieratik, bai, egon naiz ni bakarrik, bera, ni naiz autonomoa, nik ireki nuen, neina lan egiten nuen, olako beste batean egon nintzen 8 urte, lanean, eta gero ja nire kabuz jarri nintzen, eta zean egon nintzen bakarrik, eta gero ja etorri zen beste lankide bat, Idoia, beste neska bat, orain dela 6 urte,
hasieran jardunaldi erdiarekin, gero ja izan behar zuen jardunaldi osoa, baina iritsi zen pandemia, beraz, bueno, bera ertera joan izan behar zen, eta gero ja voltatu zen ja uda eta gero, eta orain, bueno, eskatu genuen nola prestamoiko bat laguntzeko eta ja dago jardunaldi osoa berriz, baina bio gaude. Bai, gero ukituko dugu pixka bat hori pandemiaren gaia, baina lehenago, adibidez aipatu diguzu, beste inprenta batean lan egiten zenuela ez, eta erabaki zenuela zure propioa irekitzea, ez? Zergatik hartu zenuen erabaki hori edo, zer ikusi zenuen momentu horretan behar zenuela edo? Hasieran ez nuen bat ere argi, nuen beldur pixka bat, baina gero lantzatu nintzen, zeren, alde batetik beste inprenta lan egiten guen gehienok emakumeak ginen, bat izan ezi, baina beste lankide orduan geratu zenean bota kanporatu zuten eta orduan espero genuen denborarekin gauza bera gertatuko zenik, eta orduan zen, aurreratuko naiz. Eta nintzen pentsatzen, ez nekin zer egin, eta gero, pixka bat egin nuen hori ikasketak, zeinekin egin nuen pixka bat, begiratu pixka bat, zer zegoen, zeren, eta, porque nengoen hori bueltak ematen, eta ikusi genuen guztia zirela Iruñan. Iruñatik kanpo ez zegoen ez da inprenta bat, orduan jende guztia barruran sartu behar zen, eta orduan pentsatu genuen, gero, bezero ziren batzuk, arkitekto batzuk eren gertu ziren, bai Berriozarren eta bai inguruan ezagutzen dituela eta, pentsatu guen, igual, ere, kanpoko jendearen txat, hori Irurtxunetik ona edo jendea ezartzeko Iruñaraino, igual ondo datorkio, ezakit juten da hiperrera erosketak egitera, de paso usten dizu lana, eta gero bueltan hartzen du, eta badu Decathlona aparkatzeko, eta hori, beldurrarekin sartu ginen, eta, azaroan ja 15 urte beteko ditugu. 15 urte, orduan duela 15 urte irekitzen nuen dena. Eta nolakoa izan zen hasiera, ze beti kostatzen da igual pixka gehiago ez hastea. Bai, hasieran egia da, bakarri Berriozarko jendea zetorren, jende asko, oraindik ez zuen ezagutzen, eta gero poliki-poliki, hori, inguruko arkitektoak, ezagutzen, zekiten nor nintzen, baina honi badezpak, ez nuen ezer esan, porque, pasabiak dira 2 urte, joaten zaren beste lanetik, normal, bezeroak ez. Ez nuen ezer esan, baina poliki-poliki hasi ziren etortzen, eta gero ja Iruñerriko jendea eta inguruko auzoak hasi ziren hori enteratzen, poliki-poliki, gero eskintzen genuen jendeari bidaltzea, igual kanpoko jendeari e-mailez lana, eta horrela bakarrik pasatzea jasotxera, ez egoteko itxoiten eta hori lagundu zigun, asko, lehenengo 2 urte pizkat horrela, baina, bigarren urtetik gora, gero eta hobeto, eta gero orain dela, nik uste dut, 6 urte edo, bapatean jende guztia ezagutu gintuen, eta nabaritu zen pila bat, eta zia sartu zen idoia, bai. Eta aipatu zu hasieran, Berriozarren jarri zenuela den leku horretan, pixkat estrategiagatik ez azaldu iguzu zergatik, eta lortu zenuen zuk aurre ikusitako estrategia hori aurrera ematea, hau da, esan duzu kanpoko jendea etortzeko eta Iruñera ezartzeko eta lekua proposa zela, etortzen da Iruñetik kanpoko jendea? Bai, hasieran ni gainera hemen bizi nintzenez, Berriozarren? Bai, ni ere Berriozarren bizi naiz, eta orduan zen gertu nengoen zalantzetan, eta orduan hasieran jarri behar genuen Berriozarren erdian, baina pentsatu genuen, nahi genuen jarri makinaria planoak egiteko eta, zen gehiago kanpoko jendearentzat Berriozarko rentzat baino, eta orduan horregatik justo, ja mugan, ez? Jo, esateko gertuago sartzeko, eta hasieran, ez genuen nabaritu asko, baina gero poliki-poliki, hasi zen jendea etortzen, eta badago, Berriobitiko jendea, eta horrela jende asko etortzen da, eta gero, baita, azken garen, igual, Erronkariko jendea, Izabako jendea, igual, jendea etortzen da, igual, makroa, igual, egiteka erosketa, bautelako, igual, taberna bat, eta enkarretan zidizu, kartelak eta txartelak, eta de paso jasotzen du eta eramaten ditu. Eta orduan, hasieran esan genuen, igual jarri behar genuen Berriozarraren erdian, baina ez, egia da, igual mostradeora da gehiago igual Berriozar bustintxuri tartika, baina hola, lan handiak gehienak dira guztiak hori kanpoko jendea ingurukoa. Iruñerriko jendea eta baita herriak ere bai.
Eta adibidez, izena, azerokopia, zergatik erabaki zenuen izen hori jartzea? Bai, jende guztia maite dio, kaleko jendearentzat da, hola, izen pizka eta raro. Pentsatu genuen, hasieran gu, ni buruan daukat zuzentzea arkitektuei deran. Bueno, ezagutzen nuen pizkat guztia, baina bereziki da egiten nuen lana. Orduan, pentsatu nuen, digo, bueno, pues jartzen badugu azero, esan genuen, bueno, pues, eta egiten den plano handiena, eta orduan ni buruan, digo, bueno, pues, arkitektak eta ingenieroek ikusten dugu azero ditzen dela denda, pentsatuko dute planoak egiten dugula, eta pizka bat horrela begira. Egia da, ireki genuen hori 2017an justo azaruan, ja hasi zen krisialdia, eta gero, bueno, plano gutxi egiten genituen, eta orduan, bueno, egia da, inprenta bat, baduena ona lana, da alduzu bideratu alde batetik bestera, hasi ginen gehiago diseinua egiten, txartela, fakturak, bueno, badu aukera bideratzeko, orduan alde hortatik ondo dago. Baina kaleko jendea izaten nuen, zer izena raro. Eta gero pizka bate, bueno, nez eta azero gola euskarako kontuarekin, jarri genuen zetarekin, eta... Eta kopiakarekin. Hori da. Eta, adibidez, zure ustez, horrelako denda batek bizirauteko edo auzoko denda batek bizirauteko zer egin behar du edo nolakoa izan behar da? Bale, nik uste dut saiatu behar dela hori, alik eta, nik uste dut, tratatu jendea zuri gustatuko litzaizuke bezala tratatzea. Eta gero, formatzea, zure lana gustuko baduzu eta formatzen bazara, nik uste dut jendea eskaintzen duela asko hori laguntza zen askotan, hor dago egiteko erosketak, Amazonen edo, baina klikatzen duzu, begiratzen duzu eta ekarri. Igual nik uste dut hori egin behar duzuna da zu formatu eta ematea aholkoa jendeari jakiteko zergatik den hobeto edo ez, eta jendea nik uste dut hori eskertzen duela asko, eta batzutan guri etortzen da jendea. Jo, esken nahiagut hemen erostea, zen gutxienez azaltzen didazu, eta ja badaki zehazki zer den, zer ez, nik uste dut dela hori arma ez, hori laguntzea jendea, hori formakuntzarekin laguntzea jendea izateko erraza hori erostea edo hori nahi duena bere buruan, igual gertatzen zaigu erosketak egiten du, baina igual da, jo, badu buruan egitea kuadro bat ez daki nola. Zu nola uste duzu, igual hau abeto, nik uste dut, non jarriko duzun, eta hori jende askintzen du, eta nik uste dut hori, el trato hori pertsonala ez, eta gertutasun hori ez. Gertutasun hori dela, nik uste dut arma bakarra duguna, zen batzutan igual, ezin izan dira presioak edo, hori edo, eta batzutan, azkarra, batzutan, 24 ordutan iristen dira gauzak kanpotik, eta zu batzutan ez, baina beste batzutan momentuan alduzu ere eskaini. Eta bestalde, Natalia, zure lanatik, zer da gehien disfrutatzen duzuna, eta zer da zaiena ez edo gutxien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaidana da hori, alde batik jendearekin tratatzea, gero gustatzen zait askok igual ematen dizute adibidez, igual arkitektu bat, USB bat, eta gero eramaten du karpeta bat, enkuadernazioekin, koloreko planoekin, tolestuta, ematen diozu proiektu bat, edo galtzen dizute interneten hori artxibo bat, eta gero ematen dute lienzo bat superpolita, ez? Eta jendea hola posik. Eta gutxen gustatzen zaiena da aurrekontuak prestatzea eta fakturazioa. Ja, total. Administrazioa, zid bat ere gustatzen. Claro, azken binean egon behar duzuzuk zure negozio ez da, orduan tokatzen da hori egitare bai. Eta hori da gutxien gustatzen zaidana. Bueno. Eta gero, Natalia, nola zabaltzen duzu zure denda baditu, sare sozialak edo normalean izaten da ahoz-aho edo nola? Normalean gehiago ahoz-aho. Egia da, hori hasieran jarri genuen, esan genuen ginari, jarri genuen publizitatea Berriozartik, baina guretzat jende gehiena ahoz-aho. Igual etortzen da, zizurko bat, eske badago mutil bat, hori, egiten duela hemen argazkiak eta esan digu ara bidaltzea, eta etortzea, eta gu gehiena, egia da, Facebooken eta batuten eta ez gaude, eta gero eta jende gehiago ditzen duela hori galdetzeko gauzak, hori nari gara prestatzen web horria, zeren, hasi behar ginen, gero, ni aurrak izan dituen, entonces ja,
da guztia, ja, gainditzen zaizu guztia. Bai. Eta orain, bueno, Gaudela Idoia eta Bio berriz ari gara prestatzen, pizka bat hori jende aukera izateko, pues igual, deitu gabe, que batzutan ez da erosoa eta igual, txatere erosoago hori, aukera izateko ikusteko zer egiten dugun guztia, edo hortik eskatzeko aurrekontua, eta horretan gabiltza, baina orain atera da, horretarako subentzio bat atera behar da, erduan aprobetxatuko dugu, eta bai, horrela egingo dugu. Eta emailez asko funtzionatzen dugu, gero eta jende gehiago, ja pandemia baino lehen, baina pandemiarekin gehiago. Bidaltzen ditu, aldu bidali, bai noski, eta horrela, da erosoa bezeroarentzat bidaltzen du eta ez du itxuin behar, bakarrik jaso, eta guretzat ere bai antolatzeko lana, bai, errazagoa da eta azkarrago. Horren arira, zuk aipatu duzu, pandemiak zuen nola eragin dizue? Ze azken binean ez, asko nabari izan da pandemian eragina negozioetan, eta ordan, zuek nola bizi izan duzu? Bai, gu hasieran lanik gabe geratu ginen, batean desagertu gen zure lan guztia. Alde batetik etortzen zen kaleko jende asko, moztadero jende asko, eta egia da, eta eskertzekoa gaineran ikustu dut, suposatzen dut orokorrean, gutxienez Berriozarren, bai, ni merkataritzen elkartean nago, eta hori aipatu genuen, jendea bolkatu zen gurekin, jende asko egon zen hor laguntzen, hori gure dendetan erosten, eta hori eskertzekoa da. Guri gertatzen zaiguna da, jendea, etortzen zen, bereziki, gara lan txikia, igual, ezin zen joan, hori paperak egitera, administraziora, edo matrikulak institutora, eta alduan jende gehiago etortzen zen, behar zituen hori fotokopiatu, e-mailez bidali, eta eskaneatu, baina, lan oso txikiak, ateratzeko gastu guztiak eta soldata eta, orduan Idoia jun zen ertera, zen gu bapatean ez zegoen jaiarik, kolokoal, karteleria, sarrera, programazioa, kontzerturik ez ziren. Gero, festaren, hori apimaren festa, kurtso amaierakoa, arkitektuak ezin ziren bisitatu hori etxeak, zen onduan baziren hori auzokideak eta hori obra txikiak ezin ziren egin. Gero, ikasleak, adibidez arkitekturakoak ezin zuten entregatu laminak eskuz, izan behar zen guztiak hori emailen bidez, eta horrela guztia, propaganda ezin zen buzonatu. Aldizkariak ez genuen imprimatu, propaganda normala ez da ere. Bapatean hori, bertan bera oposaketa guztiak, eskontxak, guztia, bapatean lanik gabe. Ni, ez nuen espero, zeran ez nintzen ez da nik, jendea gero, ez nintzen konturatzen egia, digo, ez hasieran ez da nik konturatzen nintzen. Eta patera lan guztia desagertu, bai. Claro, bereziki, zuk aipatu bezala, denean denda bat, igual batzutan pixka da besteen lanen araberakoa, esan nahi dut zuk aipatu bezala, ez bali dago jairik arkitektuak bali daukate itxita estudioa dena delakoa, ez? Zetak ez zure lana, baizik eta besteen... Tabernak itxita, ireki zutenean, ezin zuten paperez, eman kartak, Claro. Bai, guztia, bai. Eta zer egin duzu orduan, pixka eta aipatu duzu jendearen laguntza izan duzuela, baina zer egin duzu gero negozio aurrera eramateko honen aurrean? Gu egon nintzen pentsatzen ez nekin oso argi eta azkenian prestamoiko bat eskatu nun. Beti baduzu beldura, esan duzu, ari nahi salbatzen negozioa edo zulo handiago batean sartzen. Zen, printzipioz eman zuen hori izan behar zela hilabete bat, eta hasieran ez genuen eskatu, hori egia da azken 2 urtetan eirek egin da lan gehien egin genituena, eta inbertsioan genituen 4 urtetik egin azken inbertsioa, kolokual azken 2 urtetan inbertsiorik ez genuen egiten, genuen hola pizkat multxo bat eta aguantatu genuen, baina gero amaieran ja iko bat, prestamoiko bat, eskatu genuen, eta hori, pizka bat hori, gutxienez esan genuen, gutxienez gastuak eta soldatak ateratzeko. Eta horrela. Eta orain nola zaudete? Orain posik, orain ja poliki-poliki hasi zen lana, abuztutik ona egia da gero eta hobeto, egon gara, baita urtarri eta otxailean normalak hilabete txarra dira, guretzat, txarragoa, baina nahiko ondo, inkluso agian beste urtetan baino hobeto bi horiek aurrekoak ez, eta ia, guri falta zaigu kontzertuak, festak eta
Bai, eta baina ja oposaketa pila daude, ikasleak ja daude berriz klasean, aldute entregatu lanak, arkitektuak ja ari dira lan egiten, gainera, nahiko zen, nik uste dut pandemian badago jendea galdu dula lana, baina badago jendea ezintzen ez egin aurreztatu eta aprobetxatzen ari obrak egiteko, eta alde hortatik gu, bai, posik, ja, oraindik falta zaigu, baina, nik izango nuen, ja, 70-80 besteekin urtetan konparatuz ja gaudela lanean. Orduan, posik, orain iritsi da gudak, ez garatera batetik sartzen gara, argia, arazoak batzutan eta papera motak jasotzea eta papera eta guztiari dela igotzen pila bat. Bai. Bai, orain hori kezkatzen zaiguna hori da. Pero guztiok bezala. Bai. Guztiok hor. Bai, orain txikusi beharko dugu ez, egoerak nola egiten duen aurrera edo ezakit. Bai. Bueno. Honekin bukatutzat emango dute elkarrizketa, Natalia. Orduan eskerrik asko etortzagatik. Zure dendari buruz hitz egiteagatik eta pixka kontatzagatik ere. Eta zuik eskerrik asko deitxeagatik. Ze ongi bagera arte, Natalia. Bale, aio. Movistarren pertsonen bizitza hobetu nahi dute, izan ere orain gigabaterainoko zuntza, datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, Netflix 3 hilabetez eta smartphone bat ere izan ditzazkezu opari gisa. Hori guztia 125ko deskontuarekin funzion selekzion berrira pasatzen bazara. Pasa zaitez Movistarrera eta ikusi zergatik den bizitza apur bat hobea. Gaurkoan, Sega Sound Killers musika taleko kideak diren Matxete eta Eneko etorri dira gurekin hitz egitera platora. Kaixo biei. Kaixo. Zer moduz ongi? Bai, oso ondo. Sega Sound Killers diska berria atera duzue. Konta iguzue pixka nola ditzen da diska eta zer entzungo dugu diska berri honetan? Diska dolu deitzen da. Diska honetan entzungo duguna da azkenean azkeneko 2 urte hauetan eta aurretikan lantzen ari ginen kantu guztiak. Eta saiatu nahi izan dugu egin omenaldi bat gure kultura musikalari edo gu ezi eta jaio izan garen underground kultura horri, ez musika kulturari. Eta zein da musika kultura hori edo pixkat gehiago zehaztu albaldin baduzu horri buruz? Da pixkat ikusita azkeneko 2 urtetan nola desagertu den pixkat azitu garen aretoak, jendea antolatzen zuen kontzertuak, taldeak baita ere, gure eszena pixkat nola pikutara junden pixkat diska, pixkat nahi genuen egin pixkat omenaldi bat egin guzti horreri, ez? Azkenean, berak esan duen bezala, bai pertsonalki eta bai musikalki kultura horretan edo ambiente horietan murgildu gara beti, ez? Eta nahi genuen pixkat hori errebindikatu, ez? Askotan, gero talde euskarazko musika talde bat handia egiten denean eta dena gaudenean hor oso orgulloso sentitzen garela horrelako talde bat hain handia egitea, uste dut jendeak ez dakila zelan dagoen horratzean, ez? Eta hor azpitik hasi direla, ez? Talde handi horiek, ez? Eta pixka nahi genuen fokua edo hor jarri. Orduan, oinarritu zaretez, pixkat ere zuk aipatu bezala,
oinarri horretatik eta pandemiak utzi duen geldialdi edo paroi egoera honetan ere bai? Bai. Guri adibidez gertatu zitzaigun 2019 urtean kaleratu genuela gure lehenengo diska eta egin genituen lehenengo aurkezpenak eta dena juntzan pikutara eta hor pixkanaka hasi ginen pixkat pazientziakin eta pentsatzen aber nola kudeatu edo nola jarraitu, ez? Eta genekin pazientzia eduki behar genuela eta gero pixkanaka prozesu natural batean sortu zen hori, ez? Pixkat diskaren kontzeptu hori, ez? Musikalaren kontzeptu hori. Oso ongi. Eta, orain aipatuta zertan oinarritzen den diska, ez? Abesti dagokionez, adibidez, letretan zer entzungo da edo zer mezu mota helarazi nahi diozu entzuleari? Denetarik diska kontzeptuala da eta hasieratik bukararaino pixkat doluaren fasetan doaz abestiak, ez? Orduan, badago kritika dexente, adibidez, Lux Bela abestia, pixkat nola azkenean ze garrantzi daukan kultura, ez? Betidanik munduan, ez? Eta historian zehar, baina ematen du azkenaldian kultura beti, dala como la última mierda, ez? Orduan, pixkat, abesti horretan adibidez, pixkat horri buruz hitz egiten dugu, ez? Nola gustatzen zaizunari hortaz bizitzea oso zaila den eta zein garrantzitsua den kultura, ez? Azkenean historian zehar ikusi da, ez? Ze garrantzia duen, ez? Da hortik abiatuta badaude hor baita ere gai pertsonalago batzuk, adibidez bihotzak iluntasunean abestia, dala nahiko iluna, esango genuke, eta gero, gure musikak badu hor iluntasuna, baina badu argia ere, ez? Konturatu ginen abestiak egiteko garaian askotan goazela beti iluntasunetik argira, ez? Eta diska pixkat doluaren fase horietan doa iluntasunetik azkenean argira. Bale. Neukan beranduago egiteko prestatuta galdera bat, baina orain botako dizuet aipatu duzula. Zuek musika talde bezala eta bereziki pandemia batetik aterata, nola ikusten duzu oraintxe bertan panorama musikala adibidez Nafarroan eta kulturaren ere bai nahi gauza aipatu? Kultura Nafarroan, Euskadin, gizki dago. Komentatzen genuen hasieran, ez? Zenbat eragile, kultura eragile, ateak itxi izan behar izan dituzte, diru flujo hori edo, ez zukatelako aukera ez dara, beraien lana ondo egiteko, ez? Eta bai eragileak, bai taldeak, antzerki taldeak berdintzait kulturaren edozein esparrura eramaten baldin badugu, azkenean galera handiak izan dira, ez? Eta, badiru diren pixkanak argia ikusten ari garela, pixkanak hasi dira, festibalak bueltatzen hasi dira, kontzertuak berriz antolatzen hasi dira. Baina, ez dakigu ez da ez, pandemia horreko garaira bueltatuko garen edo ez. Eta, orain alik eta gehien jo, ate guztiak ikutu eta alik eta gehien mugitu. Hori da, uste dut egin behar duguna. Zuek adibidez, larun bat honetan badukazue kontzertua Txantreakoak Elarre tabernan, ez da? Orduan, hori gutxienez badirudia musika taldeek eta hasi zaretela berriro ere kontzertuak ematen. Orduan, ze horri ikuspen dituzue adibidez kontzertu honetarako, hurrengo kontzertuetarako edo orokorrean ere bai, 2022-rako? Pixkat, ezakit, ematen du, oraintxe bertan, pixkat irikitzen ari dela gauza, eta, nahi duguna da, pixkat disfrutatu eta pixkat bueltatu, lehen geneukan
bizitzeko modu horretara, ez? Kontzertuak ematea, kontzertuak joan ikustera, erakusketak joan ikustera, antzerkiak eta horrelakoak. Ordan pixka bat itxaropentsu baitzaudete, esango zenukete bazaudetela etorkizunari begira edo ez? Bai, esan beharko ez bestela. Ezin dugu kontrolatu azkenian hori ez, orduan bai, itxaropentsu bai, baina bueno, lanean jarraitzen, kontzertuak bilatzen eta guk gurera jarraitu behar dugu, eta bueno, azkenean etorkizunak esango du, ez, zer datorren. Eta adibidez, larunbat honetako kontzertutik zer espero duzue? Bueno, espero dugu jendea Iruñan gogoak inotia, dantzatzeko, ondo pasatzeko, pixkat errekuperatzeko ez, gogo horiek lehenotzo denak ez, asteburuan plana, kontzertu batena, goazen zoz hartzen dugu, tal, pixkat, hori kultura maitatzearen eta kultura disfrutatzearen, hori bueltatzea ez, hori da garrantzitsuen azkenean. Eta orain, diskari buruz berriro hitz eginez, bigarren atera duzuen bigarren diska da ez, zertan esango zenukete desberdintzen dela bigarren hau ze aldaketa motak egin dituzu edo zertan bereizten da? Anitzagoa da, ez? Lehenengo EPEA 5 kanta ziren, aurkezpen bat bezala zen, eta honetan bai, seguraski abarkatzen dugu pixkat aurreko diskan abarkatu ez genituen zenbait estilo, eta kantuak orokorrean zabalagoak dira, ez? Oso eklektikoa, asko gustatzen hitz hori, baina bai, eklektizidade horrek ematen digu, ez aukera kanta batzuk rockago izateko, badugu dub step kantu bat baita ere, elektronika gehiago jarratzen duten kanta batzuk, orduan da gure errepresentazio bat ez guri gustatzen zaigun eta entzuten dugun musikaren errepresentazio zabal bat azkenian. Eta aipatuzuna estilena, adibidez hori zuek mugitzen zarete elektroniko arlo horretan ez eta rockeare bai aipatu duzu. Esango zenuke diska hau izango dela, badela horren mixa modu batean esateko edo abesti batzuk oso estilo markatuta daukate edo nolakoa izango da? Dualitate hori badugu, ez? Azkenean denak atoz rock mundutik eta badu alde batetik rocka edo zati gogorrak, baina gero baita ere dago elektronika, batzutan gogorra dena, baina badugu hor puntu bat leunagoa edo sexiagoa bezala, eta nik uste azkenean dela berak esan duen bezala, ez? Nasketa eta diskan bai dagoela hor nasketa handia, azkenean ez du eukiolako aurre iritzirik eta gustatu zaiguna egin dugu diskan bai. Oso ongi. Eta ikusi dut beste talde batzuekin ere bai kolaborazioak egin dituzuela ez, hainbat abestitan. Adibidez, ze artistekin eta zergatik? Sortu zen pixkat modu oso natural batean, ez? Azkenean, definitua geneukenean zeri buruz dolu jarriko geniola izena diskari, sortu zen oso era naturalean. Alde batetik, 2 urte hauetan ez dugu eduki apenas aukerarik zuzenean jotzeko, eta orduan, egin genuena pixkat omenaldi gisa edo nola guretzako hau da bizitzeko modu bat, ez? Taldeak egitea eta gero jotzea, jendea ezagutzea, eta orduan, nahi genituen ekarri gurera beste artista batzuk, guretzako oso maitatuak direnak, eta esan du da egia zen estudioan oso ondo pasatu dugu, eta bakoitzak bere puntua eman dio diskari. Aipatu duzunaren arira, prozesu honetan ez diska konposatzeko eta grabatzeko prozesu honetan, zer esango zenukete izan dela zailena, eta gero ere bai, zertan disfrutatu duzu gehien edo zer nabarmenduko zenukete horrela?
Zaiena azkenean, matxeten ikuspuntutik seguraski letrak izango dira, ez? Porque azkenean hori askotan ematen dio bai zentzua eta borobiltzen du kantua, ez? Zu ideia bat eduki dezakezu musikalki edo jorratzen sortzen ari zarenen kanta, baina azkenean bai letrak ematen diola azkenean bai mezu hori eta esankura hori, ez? Baina, bueno, gehien disfrutatzen duguna jotzen da. Azkenean prozesu guzti hau eta denbora guzti hau izan da aukera izateko gero berriz taula gainean joal izateko, eta hori da gure helburua, ez? Musika talde bezala azkenean jo nahi dezu, eta ahalik eta gehien eta ahalik eta toki guztietan. Zaiena niretzako agian igual izan da pazientzia eduki behar denuela, ez? Pixkat, hori. Bagenitun musikalki bagenitun abesti asko aurreratuak, baina, klaro, beti pixkat itxoin behar, ez? Kaleratzea diska bat guretzako eta ezin baldin badituzu aukerak zuzenean jotzeko, orduan pixkat izan du da nik uste okerrena hori. Eta gero, ni pertsonalki estudioan geroz eta sorkuntza prozesu hori geroz eta gehiago disfrutatzen du. Eta kolaborazioa ere puntu bat izan da disko honetan bai. Eta adibidez, pandemia garaian, ze oraindik bagaude, pandemia garaian grabatu zu ezta, kontzertuak argiago ezin zirela egin, baina nolako izan da elkarrekin lan egite hori, zailtasunak izan dituzu adibidez beste taldeekin edo beste artistekin elkartzeko edo pixkat hori nola landu duzue? Lan egiteko era azkenean kenduta igual hasierako hilabeteak gogorragoak izan zirela, gero berdin jarraitu dugu. Baserrira, gure estudia daukagun baserrira igotzen eta bertan lanean. Dinamika zorionez, kenduta zatitxo hori berdina izan du da, ez? Eta kolaboratzaileekin baita ere, azkenean guretzako zelebrazio moduko atzen, ez? Behaiek gonbidatu, baserrira etortzen ziren, arratsaldea beraiekin pasa, eta askotan batzuk esaten ziguten, ez jo, ez egoguan aukan berriz bueltatzeko sensazio hau edukitzeko, ez? Eta bai, goza bat izan da, esan luzea, gogorra, pazientzia, matxetek esan duen bezala, kriston pila eduki behar izan dugula. Baina, azkenean, zelebrazio moduko bat izan da, ez? Horren beste urte eta gero musikan eta horren beste lagun eta pertsona ezagutu eta gero, musika kultura undergroundari omenaldi hau egitea, ez? Oso ongi. Eta adibidez orain, pixkat hori, aipatu dituzu sentsazioak eta bueltatzea, diska kaleratu duzuela orain eta hori holtzetara bueltatzen zaretela, zer sentsazio daukazue orain eta, diskan hainbeste lan egin ondoren, ez? Orain ja, bueltatzen zarete kontzertutara, diska atera duzue, zer sentitzen duzu, zer pentsatzen duzu orain? Disfrutatzeko garaia dela, hori espero dugu, bintzat. Bai, gogotsu, bai, lan asko egin dugu eta orain kontzertuak emateko gogoz. Zure, bai? Bai, berdin, leheno komentatzen genuena, horretarauko egiten dugu musika, ez? Estenatoki batera igotzeko, jendearekin disfrutatzeko, eta baita ere guk disfrutatzeko, ez? Hori da, esango nuke azkenean estenatokira jotzea eta adrenalina horrek hori da azkenean ematen dizuna gogoa ez jarraitzeko eta horregatik egiten dugu hau. Oso ongi. Eta orduan, orain diska atera duzuela, zuek adibidez nola definituko zenukete disko horrela oso labur eta jendeak zeharrera mota egin dio diskoari? Harrera oso ona izaten ari gara egia esan, azkenean gaur egun aukera badaukazu ikusteko ez, zenbat entzunaldi dauden, non entzuten den eta guztia, eta sorpresa handiz ikusten du jendeari gustatzen ari zaiola eta entzuten ari dela. Gero zuzenekotan bakarra egin izan dugu, oraingoz Donostian aurkezpen egin genuena Dabadabaretoan, eta kristona izan zen. Porque ikusten da jende azkenean gogotsu dagoela, bai ateratzeko, bai disfrutatzeko kontzertuetaz, eta guri baita ere aukera ematen dugu desfogatzeko pixka bat ez horren beste denbora eta gero. Elkarrizketa bukatzen joan behar dugu,
Orduan, zeo zer gehiago egiten bali baduzu, ez dakite elkarrizketa gero biltzeko edo modu batean. Larun bat honetan, zein da nire kamera? Hori nik uste ditu. Larun bat honetan Akelarren egongo gara, txantrean, gaueko 9:00, eta esperientzi ezberdin bat eduki nahi badezute, Sagasun Killers etorri guztea. Bueno, orduan, honekin bukatzen dute elkarrizketa, eta eskerrik asko biei etortzeagatik, hori espero dute, zuentzako eta musika eta kulturarentzako orokorrean ez baizatere bai urte oparotxoa. Eskerrik asko. Bueno, arte. Eta orain, ikuste ezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur hasieran hodei ugari izango ditugu barnealdeko eskualdeetan eta kostaldean gutxiago. Arratsaldean giroak argitzera egingo du eta orokorrean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak gailenduko dira. Pirineoetan aldiz hodei trinkoagoak izango dira eta zaparrada bakanen bat bota dezake. Ekialdeko eta hego-ekialdeko haizeak indarra galduko du, baina Ebro ibarrean oraindik ere bolada gogorrekin jo dezake. Temperatura maksimoak igo egingo dira bereziki barnealdean. Eta bihar larunbata erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango ditugun arren, giroa oroar argia izango da. Nafarroa ekialdean eta hegoaldean hodei gehiago agertuko dira, baina ateri utziko dio. Ebro ibarrearen hego-ekialdean haizea tarteka zakar ibiliko da oraindik, temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango, baina minimoak apur bat jaitsiko dira. Gaurkoan Nafarroako ikastolen elkartetik Josu Reparaz etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Josu? Kaixo. Zer moduz? Ongi eta zuek? Ongi ere, bai, hementxe. Oso ondo. Bueno, Josu, konteguzu pixka bat Artea Oinezek bere 25. urte hurrena betetzen du aurten. Zer prestatu duzue pixka bat ospatzeko? Bueno, lehenengo kokatzeko Artea Oinez da Nafarroa Oinezen baitan antolatzen den jarduera kultural bat. Urtero antolatzen da Oineza antolatzen duen ikastolarekin elkarlanean, beti egiten da bere aurkezpen nagusia Iruñan, hori izaten da irekiera, eta ondoren erakusketa horrek egiten du bidaia, Oineza hartuko duen herrira edo hirira. Orduan da, ekintza kultural bat, urtez urte antolatzen dena, eta bere helburua da Euskal Herriko artista desberdinek, beraien ekarpena egitea, beraien elkartasuna adieraztea, bai Nafarroako euskararekin eta bai ikastolekin. Orduan erakusketa honek nagusitasun bat dauka edo berezitasun bat, eta da bere aniztasuna. Daude esan duzun bezala 86 artista, eta hor aniztasuna oso handia da. Aniztasuna da, bai erabiltzen dituzten tekniketan, bai erabiltzen dituzten gaietan, bai artisten adinean, bai artisten hizkuntza desberdinetan, eta baita ere artisten jatorrian. Eta, aipatu duzu, hori pixkat biratuta dagoela aurten Tafaian ez, egingo den Oinezera, bestalde 86 artista daudela ez, eta orokorrean zertan oinarritzen da erakusketa, zer ikusiko du bertara hurbiltzen denak? Begira, urteoro aukeratzen dugu gai nagusi bat erakusketa nolabait labur biltzen duena. Aurtengoa mugimendua da, aukeratu dugun gaia. Mugimendua, zergatik, uste dugulako bizi izan dugun pandemia egoera honek erakutsi digula, badaudela artea bere osotasunean bizitzeko oso modu ezberdinak modu digitalean, baina guk aldarrikatu dugu, momentu honetan arteak daukan bere alderdi fisikoa eta materiala, eta horretaz gozatzeko gonbite bat da aurtengo Artea Oinez. Mugimendua zergatik, uste dugulako gizarteak behar duela mugimendu bat, eta uste dugulako arteak ere lagundu ahal duela mugimendu horretan. Lagundu ahal du
pertsonen inteligentzian aurrera pauso bat ematen, lagundu dezake pertsonen garapen etikoan ere urrats bat ematen, eta uste dugulako arteak proposatzen dizkigula hori, ez, mugimenduak. Eta mugimendu horiek oso anitzak dira. Arte erakusketa honetan biltzen dira arte feministaren, emakumeek egindako artearen mugimenduak, ez? Eta nola, emakumeek egindako arte honek jarri ditu martxan hainbat mugimendu sozial, hainbat hausnarketa sozial, ez? Zergatik egon diren emakume askoren lanak, isilduak urteetan zehar, edo mendeetan zehar. Dago baita ere beste lan hildo bat, eta da, artiste planteatzen duten kezka inguru giroarekiko, jasangarritasunarekiko, eta horrek ere eramaten gaitu hausnartzera. Orduan, hemen hausnarketa horrek dauka dimensio artistiko, estetiko bat, baina beti hori da bilatu duguna, ez, mugimendua. Eta arte lan askok horixe daukate ezaugarri hori, ez, mugimendua adierazten dutela, ez, edo planteatzen dutelako gurpil birziklatu bat, edo planteatzen dutelako artista bat salto bat ematen, edo planteatzen dutelako artista bat ekintza bat egiten, edo planteatzen digutelako hori, ez? Nolabait, salto hori eman beharraren, hori, ez? Aukera. Orduan hori da gure helburua erakusketa honekin. Aipatu dizkiguzu oinarriak pixka bat, hori zertan datzara erakusketa, baina gero nola lotu duzue adibidez hori Tafallako oinezera. Esan nahi dut, ze mezuela erzi nahi duzue edo oineza ere bai izango da pixka bat mugimenduari begira edo nola egingo duzu lotura hori? Bai, hori, beti artea oinezek ere oso kontutan hartzen du Nafarroan antolatzen den herriko hori ez, ezaugarriak. Eta adibidez, biltzen dira ere, kasu honetan Tafallan denez, Tafalla eta Tafallaldeko 10 artisten artelanak. Horietatik 10 horietatik 5 gizonak dira eta 5 emakumeak dira. Orduan, mugimendua zergatik, egon garaelako 2 urte hauetan nahiko geldirik. Ez dugu izan aukera askorik gauza asko egiteko, ikusteko, egon gara oso baldintzatuta. Orduan, proposatzen dugu hori ez, salto bat presentzialtasunera, salto bat beste aukera batzuk urratzera, eta hori da aurten lotu nahi izan dugun gaia. Eta horrekin lotu nahi izan dugu baita ere Tafalla eta Tafallaldeko artisten presentzia hori ez, ziurtatzea gure erakusketan. Eta bestalde, nola sortzen da aurten ez hau egiteko ideia eta oinarri hauekin esan nahi dut 25. urte hurrena ospatzen da aurten, eta zuek nora planteatzen duzue fera hau edo dena lotzeko ez oinarri hau? 25 urte dira, diozun bezala, izan da konstante bat ikastolen historian Euskal Herriko hainbat eta hainbat pertsona eta erakundeek izan duten elkartasuna mugimenduarekiko. Beti aipatzen da ikastolak mugimendu badirela eta mugimendu horretan herriak ekarpen oso handiak egin dizkio. Eta herriaren barruan artistek baita ere oso modu berezian. Orduan, ideia honek urte asko daramatza, eta gero, hori ez, nola sortzen den hau, uste dugulako ikastolek asko jaso dute herriaren gandik, eta ikastolek ere asko daukate eskaintzeko herriari. Orduan, Nafarroan gaur egun ez da egunera mugatzen den festa bat, ditugu gure konpromezu oso sendoak alderdi askorekin, hortxe daukagu adibidez txikiak handi egitasmoa, nolabait jartzen dituena balioan mundu osoko hizkuntz gutxituak, eta esaten dugu hizkuntz horiek txikiak izan arren oso handiak direla. Hor daukagu gure konpromezua jasangarritasunarekin eta naturarekin, eta hortxe daukagu oinez basoa egitasmoa. Eta urte oro, oineza egiten den inguruan baso bat landatzen da, eta sortu ditugu ja, hainbat eta hainbat baso Nafarroan zehar. Eta beste konpromezu bat da gure herriko kulturarekin eta kasu honetan hori ez, hizkuntza plastikoarekin. Orduan, mundu aberats horretan, mundu ezberdin horretan, ahots asko daude. Batzuk erabiltzen dute, hori ez, arte erabat figuratiboa, beste batzuk abstraktoa modu desberdinetan, beste batzuk erabiltzen dute arte kontzeptuala. Orduan, ugaritasun horrek ere ematen digu aberastasuna. Eta ikastolak gara ere nolabait
aberastasun horren lekuko eta nolabait aniztasun horren lekuko. Orduan, artea oinezek ere biltzen ditu gure ezaugarri horiek. Eta zuk adibidez, Josu, zer azpimarratuko, hobeto esan da, nabarmenduko zenuk erakusketatik ze argi utzi guzu zertan oinarritzen den, zein den helburua eta mezua, eta horrela, ze artista edo ezaugarri nabarmenduko zenuke erakusketatik? Bueno, hori ez, aipatu dugu aniztasuna dela ezaugarri bat. Orduan, bertan biltzen diren artelanetatik, artelanik zaharrena, da 1981ekoa, da Pello Azketa artista nafarrarena, da Ultzamako paisai bat oso poetikoa, eta horre planteatzen du natura babes leku bezala, ez? Toki bat sagaratua bezala, ez du planteatzen inongo gizakiaren presentziari bertan, eta babes leku bada, ez? Babesten gaituen zerbait, eta horrek ongizatea ematen digu. Beste batzuk dira 80. hamarkadakoak, eta horbai planteatzen dira adibidez arte kontzeptualaren barruan, arrazakeriarekin oso kritikoa den artista bat, eta jartzen gaitu nolabait artelan horren aurrean gu ikusle moduan, eta gure burua proiektatzen da ispilu beltz batetan, eta orduan bueltatzen digu gure fizikoaren beste irudi bat, gu bilakatu gaitezke ere pertsona beltz bat, segunetan on begiratzen garen. Horrela jarraitzen dugu hamarkada desberdinetan, eta azkeneko artelanak dira hain zuzen ere aurten bertan bukatutakoak. Orduan, azpimarratzekoa da, hori badaudela artelan oso berriak, baina erakusketa honetan biltzen dira ere oso artelan, esango genuke ja direnak klasikoak, nahiz eta izan oso garaikideak. Azpimarratuko nuke, erakusketan biltzen diren hainbat artelan, ja egon direla aurkeztuak, oso toki garrantzitsutako museoetan. Adibidez daukagu Ixone Sadabaren argazki zoragarri bat, non aurkezten digun errealitatea dira trenbide batzuk utziak, zikinak, ematen du atzeraka, eta bere artista bera dago salto bat egiten, eta ihes egiten du nolabait errealitate horretatik, ez? Orduan bera nahiko zikina dago inguru horrek horrela kutsatuta, baina erakusten digu artistek eta beraien bitartez guk ere salto egin dezakegula eta aldatu dezakegula bizi dugun egoera hori. Badaukagu obra bat, baduela punto baita ere komiko bat, eta da Joan Aiz Bizarteren lan bat, oso lan klasikoa ere, hau egin zuen 2011an Euskal Herriko, EAeko hauteskundeak egin zirenean, eta eskatu zioten egitea berari performance bat. Eta orduan bere burua erabiliz, behatu zituen hainbat politikariek dituzten tik bereziak hitz egiteko orduan, eskuak mugitzeko, jartzeko, jazteko eta bar, eta orduan bere buruan errotoke batzuk eginez, bai ilean, betaurrekoak, arropa batzuetan, bilakatu zituen hauteskunde horietara aurkezten ziren 7 alderdietako hautagaiak bere buruarekin. Orduan bertan agertzen dira PNV-ko bi politikari oso desberdin, Donostiako eta beste bat orokorra, agertzen da Berdeen ordezkaria, agertzen da jarraituko ordezkaria, agertzen da PSOEkoa, agertzen da PPkoa. Orduan erakusten digu ze erraza den, edo ze irakurketa egin dezakegun hori, ez? Irudiaren boterea eta boterearen irudia. Orduan planteatzen du oso modu grafikoan, bere buruan aldaketa oso txikiak eginez, eskuak kokatzeko moduan, erlojua erakusteko moduan, edo jazkeran lau gauza txikirekin, nola zer gehiago esan gabe guk ere somatzen dugun ze alderritako ordezkaria den. Badaukagu Itziar Okarizen lan bat ere oso ezaguna, lan hori izan zen hain zuzen ere, Veneziako Bienalean aurkeztu zuen lan horietako bat Espainia ordezkatu zuenean, eta agertzen da bera pixa egiten munduko tokirik ezagunenetan. Argazkiak ditugu momentu honetan bera pixa egiten Brooklyneko zubia dago erabat utzik, ez dago inor, bera joaten da beltzez jantzita, altzatzen du gona eta pixa egiten du. Orduan hori dokumentatzen da edo bideoetan edo argazkietan,
eta ekintza erabat xume eta arrunt horrekin ari da nolabait kuestioan jartzen gure gizarteko hainbat patroiek ze eragin izan duten, ez? Emakume batek ez dauka inongo oztopo fisikorik hori egiteko, baina hori izan da ikusia oso gaizki, gizon bateangan, normala zen emakume batengan oso gaizki ikusia, sortu dira urinario berezia gizonentzako eta beste emakume berriz hori egin behar dute atea itxita, prakek dituzte kremailerak, orduan, kuestioan jartzen du gizarteak nola inposatu dituen zenbait patroi gizonengan eta emakumeengan. Orduan, horrekin hori aldarrikatzen du, eta proiektu hori garatu zuen 7 urtetan zehar, hori ekintza hori bera eginez, beti beltzez jantzita, munduko toki oso emblematikoetan. Orduan, badaukagu ere pieza hori gure erakusketan. Orduan, horrela jarraitu dezaket, daudelako egia esan oso artista eta oso artelan esanguratsuak, eta hori bai izaten dute ere ikusi duten kritikoek, hau izan daitekeela, horrela dira ditzen ere artistak, arko txiki bat, bertan biltzen direlako oso joera desberdinak eta Euskal Herriko artista esanguratsuen lanak ikus daitezkeelako. Oso ongi Josu. Eta ikusleak jakin dezan, non eta noiz arte egongo da ikusgai erakusketa? Esan bezala estreinatu zen erakusketa martxoaren 11an Kondestable jauregian, lehenengo solairuko bi aretoetan, bertan egongo da ikusgai Aste Santuko oporrak bukatu bitartean, hau da apirilaren 24 bitarte, eta gero ekainean zehar egongo da ikusgai Tafallako kulturgunean. Oso ongi. Eta hemendik aurrera, oinez, Adiez Nafarroa oinez ospatzen den arte, zer ekintza mota egingo dituzu edo gongo zarete prestatzen espreski Nafarroa oinez edo nola joango dira aurrengo hilabeteak? Dinamismo handia egoten da, orduan artea oinez da momentu ondan martxan daukagun egitasmoa, ja hasita daude baita ere oinez basoko plangintza guzti hori egiten, ze hor akordioak iritsi behar dira udaletxeekin, non landatu, ze baso mota sortu, ze zuaiz mota landatu, orduan horrekin ere ari dira, baita ere txikiak handiko egitasmoa martxan dago, eta ari dira ikasleak soziologiaren aldetik hau dena aztertzen eta lantzen DBH-ko 4. mailan, urtean zehar egongo dira ere kontzertu desberdinak, kirol jarduera desberdinak, Tafallako jaiak ere izango dira momentu berezi bat oinezaren tokia jartzeko, martxan gaude ere ze ongi bidean badirudi Sanferminak egingo direla, Nafarroa oineza badauka bere txoko berezia festa horietan, bertan txota bat antolatzeaz gain egiten da ere eskaintza kultural bat, bai umei zuzendutako jarduera desberdinak, bai kultur jarduera bereziak eta bai kontzertuak, orduan urte osoan zehar badago programazio bat, urriko festa iritsi bitartean. Oso ongi. Josu, elkarrizketa bukatzen joan behar dugu, orduan zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Hemendik gure gonbidapena, hiritar nahi duten guztiak hurbil daitezen Kondestable jauregira eta goza izaten erakusketa anitz batetaz. Garbi dago topatuko ditugula bakoitzaren gustoko artelanak, beste batzuk aldiz hotz utziko gaituzten naiz eta ikusi zer esan nahi duen, orduan da gonbidapen bat, arteaz gozatzeko eta momentu honetan modu presentzialean eta gozatuz obrek duten izaera fisiko horretaz. Oso ongi. Josu, eskerrik asko etortzagatik eta erakusketa eta zale gozon guztia saltzagatik ere bai. Mila esker zuei. Gero arte. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko beste behin zuen denboragatik asteburu ona pasa eta astelen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.